Book of love is long and boring. No one can live to damn thing. It's full of charts and facts and figures. Suaren inguruan biltzen ziren gure arbasoak euren istorio eta abenturak kontatzeko. Ahoz partekatzen zituzten bizipen eta pentsamendu haiek idatziz bildu zituzten milaka urte geroago. Liburuetan islatutako literatura eta jakintza bihurtu arte. Irene Vallejo idazlea liburuen jatorriaren historian murgildu da. Eta hori guztia bildu eta kontatu digu Fernando Reik itzuli duen Infinitua ihi batean artefaktuan. Zenbat aldiz irakurri behar izan duzu liburu honen jatorrizko testua itzultzen hasi aurretik? Mardula eta konplexua baita tamainaz eta edukiz. Bueno, egia esan da, behin irakurri nuen, baina irakurri eta berehala ohartu nintzen liburu zoragarria zela, eta, bueno, eta oso gauza ederrak zituela, oso ongi nahasten zuela erudizioa, baina baita divulgazio lana ere, eta oso tonua intimoa ere bazuela, eta oso iradokitzailea, eta orduan, bueno, baina behin irakurri nuen, ohartu nintzen nolakoa zen, eta nolako zailtasunak izan zitzakeen, eta planifikazioa, bueno, eta beralaxe sartu zitzaidan euskaratzeko gogoa, eta planifikatu behar izan nuen pixka bat lana, garbi nuelako bateratu behar nuela lan hau, euskaratu nahi nuen lan hau, eta gurasoen zaintza lana, hori tokatzen baitzait orain. Esaten da irakurtzean norbera bere burua irakurtzen duela eta itzultzean ere are gehiago? Ez dakit, bai. Egia da, beti, bueno, literaturaren indar handienetako bat da, nik uste iradokizun indarra. Eta itzultzaileak oso modu berezian irakurtzen du testua. Orduan, egia da, bai, egia da, liburu honek gauza asko piztu dizkidala barrenean, sentimendu asko, oroitzapen asko, eta bai, utopia asko, eta bai, gauza asko mugitu dizkit. Nahiz eta saiakera bat izan, baina oso saiakera berezia da, bai, indar handia duena. Irene Vallejorekin, liburu honen egilearekin harremana izan duzu itzultzeko, elkar ezagutza horrek abantaila ematen du? Bai, dudarik gabe. Nik uste gainera gauza ederra dela idazlearen eta itzultzailearen artean, tratua izatea, eta bai, nik uste hori zoragarria dela. Eta kasu hontan, poz iturri handia, bihurtu zait, egia esan da. Bere jarreragatik, berak euskarazko itzulpenean jarri duen, ilusioagatik, beti erraztu nahi izan du, dena prest egon da laguntzeko edozein zalantzari erantzuteko, bueno, edizio hau bultzatzeko, bueno, eta gero bestetik, egia esan da, oso jarrera zoragarria izan du berak. Dudaren bat izan dudanean, beti egon da prest, baita osasunez makal ibili denetan ere, eta inoiz baino, bueno, benetakoagoa iruditu zait, aipatzen den identifikazioari idazlearen eta itzultzailearen artekoa. Egia esan da, liburua irakurri eta gero, bideo batzuk ikusi nituen, Irenerenak, bere hitzaldi batzuk, eta berrera sartu zitzaidan bere ahots ongi modulatua, bere adierazkortasuna, eta orduan harrez geroztik, niretzat, testua ez da mutua izan, beti aditzen nuen bere ahotsa, eta iruditzen zitzaidan, bera ari zitzaidala diktatzen, nik pentsan esan hori bera nola esan euskaraz. Eta orduan, inoiz baino benetakoagoa bihurtu zait beste baten ahotsa izan nahi hori, bitartekari izan nahi hori, nik, Ireneren ahotsa izan nahi nuen, eta oso harreman polita izan da,. Pertsona zoragarria iruditu zait, eta berriz berretsi zait, beste batzutan izan dudan sentimendua. Pertsona bat, kasu honetan idazle bat, zenbat eta hobea izan, orduan eta apalagoa dela. Hizkuntza aldaketa, neurri handi batean, Alexandrok asmatutako kontzeptu baten ondorengoa da. Oraindik izen greko batekin deitzen duguna, kosmopolitismoa. Irene Vallejo, ongi etorri Artefaktura. Donostiako Hotel Kataloniako liburutegian gaude. Liburutegi xumea da, baina hala ere leku ezin hobea liburuez hitz egiteko. A mí me hace muy feliz estar aquí, venir a Euskadi con esta traducción. Es el lugar donde además recibí mi primer impulso literario, porque recibí un premio con 16 años del Ayuntamiento de Bilbao y fue para mí un grandísimo impulso, así que siempre me hace muy feliz regresar. Irakurle trebe guztien arreta bereganatzen duzu liburuaren hasieratik, Alexandriako liburutegiaren izena aipatze hutsarekin. Bueno, la Biblioteca de Alejandría es un mito no solo histórico, sino yo creo que también de nuestro imaginario. Y por eso me parecía interesante empezar justamente allí el libro, el ensayo, ¿no? Es un ensayo que comienza con unos jinetes misteriosos, casi como si fuera un libro de suspense, y nos lleva al corazón mismo de cómo se construyó la Biblioteca de Alejandría, cómo se consiguieron los libros en una época en la que eran tan escasos que había que perseguirlos. Y yo creo que la reflexión más importante es que al final los libros, las bibliotecas son lugares donde se recoge el conocimiento, la sabiduría, la belleza, los relatos, y todo eso es poder, ¿no? El poder del saber y el poder de las emociones. Entonces a mí me parece que la Biblioteca de Alejandría es como un imán poderosísimo, ¿no? Que nos atrae a todos los lectores y que de alguna manera pensamos que ahí empieza nuestra genealogía. Liburuaren hasiera oso lotuta dago zure semearen gaixotasunarekin eta nabaritzen da egarri bat bezala dana kontatzeko ahalegin bat. Sí, es cierto. Yo sentía que este libro quizá era mi última oportunidad, que con él me despediría, porque en esas circunstancias personales tan difíciles, siendo ya muy complicado en condiciones normales, pues dedicarse a la literatura, pero con un obstáculo añadido en la vida personal, pues casi se vuelve imposible. Pensaba que era mi última oportunidad, mi despedida, y entonces tenía el deseo de escribir un libro que fuera un gran homenaje a las bibliotecas, a las librerías, a la traducción, a las narraciones, a todas esas personas anónimas que han hecho posible que los libros sobrevivan a pesar de todos los obstáculos y los impedimentos, y todas las historias relacionadas con el origen de los libros y con su supervivencia a lo largo de los milenios que yo había ido recogiendo, pues sentía que era la última ocasión de contarlas y de construir este retablo que al mismo tiempo fue para mí un refugio en momentos muy difíciles, cuando mi vida casi transcurría en el hospital, y yo sentía que al escribir era libre, era feliz y era como el tiempo de recreo y bueno, gracias a mi familia que me apoyó y a una especie de amor intenso hacia los libros, pues no solo sobrellevé ese periodo difícil, sino que lo que creía que era una despedida se ha convertido en el principio de una nueva etapa y en realidad una bienvenida. Bueno, gaur eleberri bat gomendatuko dizuet, Alberto Ladrón Aranaren Mendekuaren hazia. Thriller bat, alegia novela poliziakoa bat, eta bertan Leire Asiain, foruzaingoaren inspektorearen beste kasu bat aurkezten digu Roberto. Ez dakit zenbagarrena da, bai batzuk leitu ditut lehenago. Egia esan oso eleberri interesgarria da, oso erritmo ona dauka, momentu guztietan interesa erakartzen dizu eta bertan kontatzen da Belagoan gertatu den neskato baten desagerpena eta nola Asiain inspektoreak pixkana-pixkana hari mutur guztia lotu eta kasua askatzen duen. Benetan, nik uste dut, esaterako baleko geela materiala Hain famatu eta hain ospetsu diren serie horietako bat egiteko. Ez bakarrik Asiain inspektorearen kasu honekin, baita ere lehenago Robertok idatzi dituen beste kasuekin. Beraz, guzti gomendagarria eta nik uste dut gozatuko duzuela liburu hau lehituta. Fernando, nabaritu al duzu itzulpenean, lanean jarri zarenean egarri hori zuela? Gauza asko kontatzeko grina bai. Baina batez ere nik hiru gauza somatu ditut. Lehenbizi maitasun handiz idatzia zegoela liburua, eta oso oreka ederra dagoela erudizioaren eta dokumentazio lanaren eta datu asko eman nahiaren eta freskotasunaren artean. Erudizio handia dago bai, oso dotore kontatua dago, oso ongi idatzia, dotore gaztelania ederrarekin, sintaxi eta lexiko ederrarekin, baina aldi berean divulgazio lan ederra dela edozeinentzako modukoa. Orduan hori sumatzen nuen bai. Eta gero bestetik sumatzen nuen, ez zela mundu klasikoari eta liburuei buruzko saiakera hotz bat, baizik eta intimoa aldi berean, intimoa, iradokitzailea eta sentimendu eta gogoeta asko pizten dituena, pizten dizkiona gaur eguneko irakurleari. Salto handia baitago iraganetik orainera eta gauza askori buruzko gogoeta sentimendua pizten baitu. Es verdad que para mí una de las obsesiones al escribir este libro es que todos los lectores se sintieran acogidos. No es un ensayo para especialistas, no es un ensayo académico. Yo quería que sonase como la voz de mi madre cuando me contaba cuentos antes de dormir, ¿no? Esos relatos que los que hemos tenido la suerte de que nos los cuenten nos hacen sentir en paz, calmados, serenos antes de dormir. Y yo quería, bueno, pues un poco crear ese espacio de placer y de descubrimiento y de curiosidad para todo tipo de lectores con inquietudes culturales y con amor por los libros. Y un poco ese fue realmente el experimento, ¿no? Es decir, bueno, ¿cómo le contaría yo esta historia a mi hijo que ahora está en el hospital, pero que alguna vez crecerá y quiero que descubra o comparta conmigo el amor por la literatura y las historias? Hau irakurrita ikusita saiakera bat zela eta halako gaiari buruzkoa, nik niri ez bazitzaidan bate gustatzen, ez Grezia, ez Erroma, erakutsi zidatenean, nabaritu nuen berehalaxe, irakasle on batek lortzen ahal duela, ikasleak disfrutatzea edozerekin baldin eta pasioa sentitzen badu. Bai, Stefan Zweigen, alemanez Die Welt von Gestern da, eta gaztelaniaz ere itzulita dago, El mundo de ayer, gaztelaniaz ere akantiladon dago idatzita, iraganeko mundua. 1942an argitaratu zan lehendabiziko aldiz, alegia bigarren gerra oraindik, bueno, gerra jarraitzen zuela, eta nahiz eta garai hartakoa izan, gaur egungo hainbat gaiekin oso lotua dago, eta garai hartako Europaren gainbehera ere hainbat eta hainbat gai, nazionalismoa, populismoa eta abar, agertzen dira modu izugarrian liburu horretan, eta uste dut gaurkotasun izugarria daukala. Zitz sinatuko nuken liburua da irakurri dudan azkena, Tatiana Tibuleachena, El verano en que mi madre tuvo los ojos verdes. Eta zergatik idatziko nukeen hitzez hitz, ikaragarri gustatu zaidalako estiloa, kontatzen duena, nola kontatzen duen, ze sotiltasunean, baina ze historia gogorra eta erabat era berean, erakargarria eta hurbila, eta zoragarria iruditu zait, bigarren liburua duen pertsona batek horrela idaztea. Azken urte hau eta azken urte honetan, hobeto esan da, bai, nik esango nuke, Edna San Vicent Millairen zera, itzulpena, Ana Moralesek egin duena, niri oso potentea iruditu zait, bai, euskaraz irakurtzean, oso gutxi irakurria nuen autorea, baina euskarak, nola gorde den erritmoa, bizitasuna, ez? Eta gero Ednaren figura, be bai oso erakargarria. Begitan zait, ba, esan zelako, beti 20. hamarkada horretan, ez, ba, zoriontasuna, hor dauden beste mundu horren ukituak eta berak nola modernitatea ekarri zuen, ez? Eta gero gainera batzuetan bere kontraesanak ere, bai? Eta uste dut, euskarazko itzulpenak oso ondo jaso eta gorde duela, bai? Originalaren esentzia. Harkaitz irmoan salbu da etxe itxusia. Ikus, arean, distiran ene jauregia. Ahozko transmisioa du literaturak bere iturburua, askeagoa da, ezberdina kontatu daiteke, baina behin euskarri batean geratzen danean finkatuta, askatasun hori galdu egiten du nolabait esateko. Sí, es cierto. Yo quería también que este ensayo fuera un homenaje a la literatura oral, que muchas veces se mira como una etapa más primitiva, ¿no? Y se le contempla casi como si no tuviera la misma altura que la época de la literatura escrita, ¿no? Y de los libros y de la transmisión que ya conocemos, y sin embargo es un periodo fascinante en que los relatos estaban totalmente vivos, ¿no? Y cambiaban cada vez que se recitaban o se representaban, se adaptaban al auditorio, a las personas que lo escuchaban. eran distintos, fluían, y eso era una forma muy, muy viva y al mismo tiempo muy cordial y cálida de contar relatos, ¿no? Y para mí, que amé la literatura gracias a los cuentos que me contaban mis padres antes de dormir, creo que el primer enamoramiento y deslumbramiento fue precisamente la oralidad. Yo quería rendirle ese homenaje, ¿no? Contar también como la mayoría de los mitos y de las leyendas que luego han forjado nuestro imaginario nacieron en esa época y que cuando empezaron a ponerse por escrito, algo se ganó, era más fácil que sobrevivieran, pero algo se perdió, que era esa espontaneidad, esa naturalidad, esa capacidad de estar constantemente en transformación y adaptación. Y bueno, por eso a mí me parece importante destacar y hacer un homenaje también a quienes en el presente siguen contando relatos de manera oral, ¿no? Quienes les cuentan historias a los niños, ¿no? Quienes expresan así el amor por las historias. Y de hecho, yo misma cuando escribo siempre me leo en voz alta el texto para saber si la música es realmente armoniosa o debo retocar las frases o colocar los elementos en otro orden, ¿no? Hay una sabiduría del lenguaje oral que a mí me dice cómo tengo que escribir y me dicta ritmos. Y bueno, la posibilidad de que existan traducciones quizás es también una forma de que haya nuevos acentos, nuevos ritmos, nuevas musicalidades para un mismo texto y de esa manera pues también tenga una vida más grande que la de, ¿no? Y más extensa que la de un texto ya definitivamente fijado con una forma, ¿no? que no se pueda transformar. Uste duzu itzulpenak biziraupena ematen diola horrelako testu finko bati? Bueno, iruditzen zait, eta orain Irenek esan duena adituta, bai, itzulpenean beti bilatu behar dugula irakurlearen erosotasuna. Eta orduan nik ahaleginak egiten ditut, bai, ahozkotik hurbil egon dadin ahal den neurrian. Hau da, testuak balio dezala ia-ia irakurria izateko eta entzuteko nork bere buru prozesu barrenekoan, edo, bueno, prosa poetikoa denean, edo poemetan, edo errezitatua izateko. Orduan, bai, nik nuk uste nolabait ere itzulpenean askatasun pixka bat sentitzen dugu egokitzapenerako eta bai, eta baliabide bihurtzen da, bai. Esango nuke, gaur egun ezin dudala, ez euskeraz idazten den literatura guztia ezagutu, eta ez da euskal emakumezkoek idazten duten literatura guztia ezagutu. Eta hori gertatu zait azkeneko 20 urtetan. Lau herriren artean mugitzen da etengabe Tere Irastortza. Bizitzeko eta lan egiteko lau toki. Laurak liburuz beteta. Guztiak behar beharrezkoak euskal emakume idazleei buruz egina duen ikerketarako. Egia da askotan euskal emakumezkoak idatzi dutela, baina ez dira aintzatetsiak izan. Orduan, pentsatu nuen, zerrenda bat egiteaz gain, argazki batzuk topatzeaz gain, aztertu dezagun nola emakume askok parte hartu duten euskal literaturaren sorkuntzan. Izan direla eragileak ere. Eta hori ikusten da oso oso aspalditik. Bizenta Mogel, izan zen, izugarrizko iraultza euskal letretan, baina inork ez zuen jaso, hiztegietan berak idatzitako libururik. Orduan, alde batetik dago ez ezagutza eta onarpenik eza. Gero hogeigarren mendearen hasieran izugarrizko aldaketa gertatzen da. Esango nuke eusko ikaskuntzaren sorrera, hainbat emakume ia magisteritza ikasten hasteak. Errepublika garaian eta izan ziren oso emakume garrantzizkoak, eragileak eta idazleak ere, eta belaunaldi hori ere ez da oso aintzat hartua izan, hogeigarren mende bigarren zatiko emakumeen aldetik. Nolabait esateko euskal emakumezkoak, euskera batuarekin, Gabriela Arestiren itzalean, eta kontra eta alde bitara sortu ziren. Eta horiek izan ziren nik uste dut garrantzi handikoak Amaia Lasa eta Arantxa Urretabizkaia, baina beste batzuk ere. Eta gaur egun esan genezake, aurreneko aldia dala, 3 edo 4 emakumezko belaunaldi elkarren ezagupidea duguna. Nik 60 urte ditut eta idazten hasi nintzenean 5 emakumezko ezagutzen nituen, idazten zutenak. Laura Mintegi, Txaro Alborda eta hiruok, esate batera. Eta gero hortik aurrera, esango nuke, gure atzetik etorri dien emakumezkoak, asko direla, genero guztietan ari direla momentu hontan idazten, eta gainera azken urteetan euskal argitaletxeetan emakumezkoak ere, ari direla, irakurle izaten eta editatzen. Gaur egun bizirik gauden emakumeon artean, 500 baino gehiago gara idazten ari garenak. Ikusgarritasunaren ikuspegitik ere uste dut, ari garela, bizkor, atzeko mende horiek atzera uzten. Aldi berean, esango nuke, gure gizarteak ez diola halako garrantzirik ematen euskal literaturari. Irakurleak ez dira hazi idazleen neurrian. Orduan, ziur nago, emakumezkoen liburuak irakurtzen ez diren bitartean, eta emakumezkoek beraiek, bere hitzaurreetan eta esan dituztenak kontutan hartu ezean, oso zaila dala, ikusgarritasun horretatik landa beste ezer egitea. Hitzaren balioa eta pentsamenduen transmisioa batzuren eskuetan geratu izan zen, elite baten eskuetan. Zer gertatu zen hori guztiongana iristeko? Para mí era uno de los aspectos más importantes de esta historia, ¿no? La historia de los libros es destacar cómo ha habido realmente un movimiento desde un primer periodo en el que los libros, la capacidad de leer y escribir pertenecía solo a las élites, a los reyes, a los aristócratas, a las castas de escribas, hasta el momento presente en el que realmente hemos conseguido hacer que la literatura y los libros sean hospitalarios para todo el mundo, ¿no? Y a mí me parece esa la historia de una gran gesta histórica, una épica que es la épica de la democratización del conocimiento, de la que raramente se habla, ¿no? Como cuando contamos, referimos los episodios, los procesos históricos y preferimos hablar de la épica histórica, guerrera, de la conquista, y pocas veces hablamos de esta épica del conocimiento y del saber, ¿no? Como hemos ido consiguiendo gracias a la labor muy generosa y muchas veces también anónima y un poco olvidada de todos los profesores y toda la gente dedicada a la educación que ha hecho que se vaya extendiendo el conocimiento de la lectura y de la escritura, el papel de las bibliotecas que abren las puertas a los lectores que no pueden permitirse tener los libros, pero acceden a ellos gracias a los préstamos, también los libreros que democratizaron la forma de acceder a los libros, porque antes los libros circulaban entre la aristocracia, ¿no? Por relaciones, por vínculos, por contactos, y bueno, pues es un proceso largo que va sucediendo gradualmente, pero que al mismo tiempo va transformando el mundo, ¿no? Y hay muchísimas resistencias también a lo largo de la historia por parte de quienes habían ejercido ¿no? ese poder sobre los libros y el conocimiento, una especie de rechazo a los movimientos de democratización, pero al final es una historia en la que alguien como yo, ¿no? que no era la destinataria de esos maravillosos libros manuscritos, ilustrados de la Edad Media y del Renacimiento, pude, gracias a una beca pública, ¿no? Tener en las manos esas joyas. Y a mí, en ese momento, cuando en la biblioteca de Florencia, y lo cuento en el ensayo, por primera vez acaricio un libro manuscrito, siento ya no solo la felicidad de disfrutarlo, sino que también ha habido un proceso histórico por el cual una persona, mujer, nacida sin riqueza, ni sin títulos, ni sin aristocracia, por fin accede a algo que nació como una joya destinada solo al disfrute de los privilegiados. Y para mí eso fue emocionante y creo que está también en el origen de este libro, ¿no? La sensación de realmente haber roto una barrera histórica y haber ahora podido acercar o disfrutar ese placer, seas quien seas y vengas de quien vengas. Y a mí me parece que eso hay que celebrarlo y hay que luchar por conservarlo. Eta aipatzen duzun prozesu guzti horretan, nabarmena eta horrela esaten duzu liburuan, lehendabiziko literatura liburua emakume batek idatzi egin zuen. Sí, fue un enorme descubrimiento para mí. Yo desde el principio en este ensayo me pregunté por las mujeres, ¿no? En todos mis años de formación en la universidad, nadie me había hablado de las mujeres en el mundo antiguo. Era, ¿no? un paisaje totalmente masculino, con una única excepción que es Safo, pero casi como si las mujeres no hubieran formado parte. Y yo quería reivindicar el papel intelectual de las mujeres ya desde los primeros momentos, ¿no? Desde el comienzo de la historia. Y entonces busqué, rastreé en los testimonios, en las fuentes, cualquier mención, aunque fuera solo un nombre o un fragmento de un verso, y fui recogiéndolos hasta hacer por lo menos pues bueno, un repertorio de mujeres que sabemos que escribieron, aunque casi no quede de ello más que unas palabras o una línea. Y ahí fue donde, para mi sorpresa, descubrí un hecho que nadie me había explicado y que es enormemente desconocido, que el primer texto firmado de la historia lo escribe una mujer. Era una poetisa, una sacerdotisa acadia llamada Engeduana o Eneduana, y esta mujer es la primera que escribe un yo literario, que se atreve a dar su nombre y a rubricar un texto, sacarlo del anonimato, y es además una mujer enormemente consciente de su valía, de la novedad de lo que ella está haciendo, y además utiliza la primera metáfora de la creación, que es además una metáfora muy femenina. Ella dice que habla del parto de las palabras, que es hermoso, ¿no? Ella da a luz un poema. Y bueno, pues todos esos hechos me parecieron maravillosos y pensé, bueno, yo quiero comunicárselo a mis lectores, yo quiero que las niñas sepan hoy que no somos unas recién llegadas las escritoras en el mundo de la literatura, como a veces podría parecer, ¿no?, de apenas un siglo, sino todo lo contrario. Desde el primer momento hubo filósofas, hubo mujeres investigando incluso en el terreno de la ciencia, escribiendo discursos políticos, mujeres que se atrevieron a innovar y a tomar decisiones que dejaron su impronta en toda la literatura posterior. Entonces yo quería reivindicar esa tarea, reivindicar también a las mujeres mujeres de la oralidad, las que no pudieron leer y escribir y sin embargo contaron relatos y conservaron la memoria de las familias, de los lugares, de los pueblos, de los países. Y luego, pues eso, todas las maestras y todas las mujeres que han formado parte de una cadena de formación y en la que yo misma estoy agradecidísima a mi profesora de griego, a mi madre y a una serie de mujeres que han sido mis referentes. Kaixo, gaur Pantaleon Badoa liburua aurkeztuko dut. Idazlea Patxi Zubizarreta da, eta irudigilea Jokin Mitxelena. Argitaletxea Pamiela etxea da. Eta irudian agertzen den hemen, Pantaleon agertzen da bere lagunekin Ipar Poloan. Pantaleon Ipar Poloan bizi den elurrezko panpin bat da. Baina aspertuta dago beti dena txuria delako eta hotza. Orduan, basamortura joatea erabakitzen du. Beroa sentitzeko eta kolore berriak ikusteko. Liburu hau abenturak, Patxi eta Patxi Zubizarretaren liburuak gustuko dituztenei gomendatzen diet. Itzulpengintzari gorazarre egin diozu, oraindik ere horrelako hitzak beharrezkoak dira lan honen garrantziaz jabetzeko. Para mí es importantísima esa reivindicación. Yo insisto en que un traductor es un escritor. Eso para mí es muy importante. Es un escritor que tiene la generosidad de volcar su talento a la obra, en la obra de otro escritor. Y eso se hace en general con mucha humildad, porque es un trabajo que pasa desapercibido y que no está suficientemente reconocido. Y a mí me parece importantísimo en este ensayo cuento cómo en la Biblioteca de Alejandría se tomó la decisión de traducir textos y creo que eso fue una de sus principales aportaciones, ¿no? Porque significa que a partir de ese momento ya no nos conformamos con leer y conocer nuestra propia literatura, sino que queremos extendernos a las demás literaturas. La curiosidad se vuelca hacia otros territorios, hacia otras ideas y crea una comunidad que no existía antes, ¿no? Que es la comunidad de los relatos, de los pensamientos, de las ideas. Yo creo que eso transformó realmente la humanidad. Por eso se insiste muchas veces en que los escritores crean las literaturas nacionales, pero solo la existencia de los traductores hace posible una literatura universal. Y por eso para mí es tan importante. Yo cuando escribí este libro, pues no soñaba ni remotamente que se fuera a traducir, pero he tenido la oportunidad de trabajar con muchos traductores y ha sido una experiencia realmente enriquecedora. Y cuando supe que Fernando Rey se iba a hacer cargo de esta traducción, pues para mí fue especialmente emocionante porque valoro ese trabajo tantísimo que sé que va a condicionar la recepción y el acceso que tengan los lectores a los libros, ¿no? Y siempre le he dado un papel y un lugar muy importante a esa colaboración tan fructífera con los traductores y al hecho de que el traductor pues comprenda y comparta, ¿no? La pasión que alimenta este libro y que lo entienda también como un homenaje a ese trabajo, pues, un poco muchas veces silencioso, pero totalmente trascendente para nuestro mundo. Eskertzeko errekonozimendua ez da, Fernando? Bai, hori bai izan zaidala harrigarria neri, Ireneren jarrera. Bueno, garbi egiten duzu eta ematen diozu errekonozimendua itzulpengintzari liburuan berean zenbait testutan, baina jarreran ere oso agerikoa izan da. Bera tematu da izenak, itzultzailearen izenak hemen egon behar duela azalian, itzultzaileak normalean nahi izaten du oharkabean pasatu, nik uste dut hori ona dela, oharkabean pasatu, zubi bat besterik ez izan, irakurleak lasai eta gustu irakur dezala liburua galdetu ere egin gabe nork itzuli duen edo euskaratua ote den ere. Baina iruditu zait, bai, errekonozimendu handia, begirune handiz tratatzen duela itzulpengintza eta itzultzailea pertsona bezala prozesuan, Eta bai, hori pues, eskertzekoa iruditzen zait. Bai. Además, yo querría decir que esta traducción al euskera pues, ha sido muy especial para mí, porque yo como filóloga clásica pues, tengo un amor especial por las lenguas antiguas y bueno, pues, realmente mucha admiración por el euskera, ¿no? Creo que como la propia historia de los libros que cuento en este ensayo es una historia de supervivencia, ¿no? Muchas veces en condiciones difíciles, gracias al amor de quienes hablan y van salvando esta lengua de sus adversarios, de las dificultades históricas y de las adversidades. Entonces, bueno, para mí ha sido muy, muy bonito, muy emocionante el trabajo con Fernando, con la editorial Pamiela, que ha emprendido esta tarea, y también, bueno, pues ha sido un reencuentro y también una forma de poder hacer homenaje a escritores que han sido muy importantes y que me han inspirado, en particular pues Bernardo Atxaga, que con su Babakoak creo que hizo algo parecido o que a mí me dio la clave de cómo orientar este ensayo, ¿no? Como un conjunto de historias que van, ¿no? Que van uniéndose y entretejiéndose y entrelazándose para dar una imagen de conjunto, ¿no? De todo un fresco humano, ¿no? Y de esa manera pues intentar mantener al lector inmerso dentro de esos cuentos, relatos, aventuras, peripecias, y al mismo tiempo estar transmitiéndoles un mensaje más hondo y más profundo de por qué somos quienes somos y qué significan las tradiciones en este mundo contemporáneo. Eredu tradizional heteropatriarkala deseraikitzeko helburua duen Tupust kolektiboaren bigarren komiki antologia. Ertz askotatik oratutako bestea, ni ez den hori, zua gai nagusitzat hartuta. Autoedizioa. Peio Lizarralderen eskutik iritsi da Elio Vittorini idazle siziliarraren eleberri ezagunena, maisulantzat hartzen dena. Mussoliniren garaiko zentsura faxista saihestea lortu zuen eleberri antifaxista bakarra. Album grafikoaren generoa aukeratu du Alberdik heriotzaren gaira hurbiltzeko eta hausnarketa egiteko. Ez pentsa haurrentzat soilik egin duenik. Araitz Mesanzarenak dira marrazkiak. En este libro, Infinitua Batean, yo he querido compartir mi convicción en el valor de las palabras, de las humanidades y el convencimiento que tengo de que los libros han sido nuestro mayor hallazgo, nuestra mayor victoria en la lucha contra el olvido y contra la destrucción. Es un canto a quienes salvan la literatura, los relatos, los libros y también las lenguas. Por eso es tan especial para mí esta traducción al euskera, una lengua, un idioma tan antiguo, tan fascinante y con unas raíces tan hondas. Yo agradezco a mi traductor Fernando Rey que le haya dado otra musicalidad, otro idioma, el hogar de otras palabras, y por eso pues solo puedo decir gracias, eskerrik asko.